Jainkoaren bakea zurekin, adiskide. Aurreko igandean, aukera izan genuen zera hausnartzeko. Jainkoak denbora hartzen duela gurekin egoteko. Bere gozamena dela gurekin topatzea, bere maitasun eta poza elkar banatzeko. Gaurkoan ideia hau osagenezake, aztertuz ea gizon emakumeok prest ote gauden jainkoaren gure denbora berarekin konpartitzeko. Zeren igande honetan, Jesusek bere evangelioko galdegai konprometigarriena airean uzten digu. Zuek, ni nor naizela diozue. Galdera honek bitan ebakitzen du evangelio osoa, eta ikasle eta jarraitzaileen artean mugarri sendo bat ezartzen du. Ordura arte Galilean ibili izan dira. Jesusen erakutsi eta mirariak harriduraz eta pozik jasoz. Hor, jainkoa indartsu, praktiko, eraginkor azaltzen da, eta jendearen eskaerak nolabait erantzuten ditu. Beraz, dena nolabait bere lekuan da. Jesusen taldeko izateak badu bere xarma eta etekina, nola ez. Baina Jesusek badaki, mesianismo hori, erlijiotasun mota hori, batik bat mundutarra dela. Askoren interesak eta asmoak jasotzen dituelako. Jendeak bere ekintzak miresten ditu, baina norberak bere etorkizun soila du ontzat hartzen. Jesusek ordea denen erdi-erdian ezarri nahi du salbagarri eta galgarri den ikurra. Ni nor naizela diozu. Eta hor, Simon Pedrorekin batera, guk ere gure erantzuna eman nahi diogu. Jakinik hori bai, erantzuna hitzez eta egitez, esanez eta izanez eman behar dela. Zu Mesias zara, jainko biziaren semea. Pedrok eta beste amaikek hori zinez pentsatzen dute, Jesusi erantzute erakoan. Izan ere, beraien lanak, etxekoak, lagunak, ohiturak, atzean utzi dituzte aspaldian, eta nolabait, betirako aldatu da beraien historia. Bai ote? Jesusi emandako baietza hori ez alda neurri batean bada ez badakoa. Ez ote dago azpitik norberak Jesusi bere asmoetara makurtzeko joera. San Juanen evangelioan, ikasleen bokazioa gogoratzen denean, hau garbi uzten du Jesusek. Bi ikasleek atzetik datozenean, eta ea non bizi den galdetzen diotenean, Jesusen erantzuna oso zehatza da. Ez teorikoa, bizitzatik egina baizik. Zatozte eta ikus. Bokazioa ez baita programatzen den zerbait, kristau ikuspegian. San Mateoren evangelioan beste horiek nabarmentzen dira. Berarekin egotera deitu zien. Hartzazuen nire uztarria eta ikasi niregandik, gozoa eta bihotzapala bainaiz ni, eta aurkituko duzue bizitzarako atsedena. Jesusek ongi daki, zein nekagarria den bizitza, norberak ez duenean aurkitu etxerik, maite gaituen norbaiten altzo berorik. Gaur ere, begirada horrekin erakartzen saiatzen da jauna, bere betiko galdera luzatzerakoan. Ni nor naizela diozu. Inolaz ere ez larritzeko, bortxatzeko galdera, bestela baizik. Azkenean guk betidanik desiatzen eta bilatzen duguna lortzeko, irabazteko, gozatzeko. Eraman erraza baita nire uztarria eta harina nire zama.
Jesusen logika harrigarri zaigu. Berak bizkarrean gure zamak harturik, gure bekatu eta ezintasunak bereganaturik, gonbidatzen askatzailea egiten zaigu. Senideok, eta noiz arte egonen gara bada, beraren eskaintza honi erantzuteko? Jesusek bitan zatitu du mundua bere hitzaren ezpata zorrotzarekin. Alde batean denbora galdua eta galgarria. Beldurrez eta alabearrez eskuetatik ihes egiten diguna. Bestean, bizitza den denbora, erabaki eta aukeraren denbora. Bere graziari baietza emateko erabiltzen den denbora. Azken finean, askatasunaren denbora. Bataioan berreskuratu genuena. Historia antzaldatu zuen garai berria. Nola bizi duzuzuk denboraren pasadizoa, urteen joan etorria? Berreskuratu ezinezko galbide bat bailitzan, edo eta zerurantz harinarin joanezkero eta hurbilago egiten digun laguna. Kalitatezko denbora espresioa maiz entzuten dugu gure gizarte zorabiatuan. Horixe da bai, kalitatezko denbora. Etxerantz garamatzan ontzi misteriotsua dugu. Gaur, igandea, atsedenezko eguna, jaunak gurekin iragan nahi duen une gozoa. Nor naizela diozu? Jesus, zu Mesias zara, eta ni zure lagun mina, zure senidea, zure jarraitzaile eta misiolaria. Ez dut jada, denbora gehiagorik galdu nahi. Aprobetxatu nahi dut bizia. Ez maitatzea ilunpetan ibiltzea dela konturatu naizelako. Eta egunean ibili nahi dut zure begiradaren aurrean. Eta hor, zure aintza aldarrikatu nahi diet nire senide guziei. Ez dut jada, denbora gehiago galdu nahi. Axularrek eskatzen zigun legez, ez dizut gehiago, gero esan nahi. Orain baizik. Zatoz jauna, etxea prest duzu eta lasai ederrean egon gaitezen. Beste gainerako guztiak, horren ondorio bikain bat izango denaren itxaropen betean. Senide, jaunak bere denbora eskaintzen eta eskatzen digu. Murgildu bertan, eukaristian, eta gure izaerak piztuak izanen dira.